Olimpiar jokoek, greziarrek, Zeus, Poseidon eta Apolo jainkoen omenez egiten zituzten jaietan, dute jatorria. Kirol lehiaketa hauek Kristo aurreko 776an hasi ziren. Eta gaur egun ezagutzen ditugunetatik oso desberdinak ziren. 4 urtean behin egiten ziren Olimpia hirian, gizone bakarrik zuten parte hartzeko eskubidea. Garai haietan, ez zen taldeko lehiaketarik egiten, eta bigarrenarentzat saririk ez zen egoten. Gurdi eta zaldi lasterketak eta pentatloia bakarrik burutzen ziren. 5 probek osatzen zuten pentatloia, luzera jauzia, korrika, disko eta dardo jaurtiketa eta borrokak. Lehiaketa hauetako irabazleei, olibondo adarrez egindako koroa ematen zitzaien, eta Grezia osoaren ospea eta errekonozimendua izaten zuten.